Kaixo kantarizaleok, lain taldearen itxaropen hautsien kaxa kantuari ipiniko diogu dantza jarraian, beraz, altxa ipurdi hoiek eta hasi dantzan. Kantu honetan 3 pausu nagusi izango ditugu eta lehenengoarekin hasiko gara, Lehenengoari kaxa deituko diogu eta izango da ezkerreko hanka aurrera atera beharko dugu, eskuinekoa aurretik pasatu eta atzera. 1, 2, 3 eta 4. 1, 2, 3 eta 4. 1, 2, 3 eta 4. Eskuineko hanka betik aurretik pasatuko diogu eta eskuak sartuko dizkiogu, Eskuak 1, 2, 3 eta 4. 1, 2, 3 eta 4. 1, 2, 3 eta 4. Hori da. Hau izango da lehenengo pausua. Bigarren pausuarekin hasiko gara. Bigarren pausuan, ezkerreko hanka aurrera, eskuinekoa aurrerago eta atzera. 1, 2, 3 eta 4. 1, 2, 3 eta 4. Eta eskuak gehituko dizkiogu. Ateratzen dugun hankaren kontrako aldeko eskua kanpora aterako dugu. Eskuineko hanka ateratzen baldin badugu kanpora, ezkerreko besoa aterako dugu kanpora, Bai? Hori da. Eta lehenengo 2 pauso hauek jarraian egingo ditugunez, biak batera egingo ditugu, Kaxarekin hasiko gara, gogoratu. 1, 2, 3 eta 4. 1, 2, 3 eta 4. Beste 2 egingo ditugu. Azkena. Eta beste pausua gehituko diogu. Hori da. Erraxa, ezta? Tira, hirugarren pausua hauxe izango da, Handik aldera, buelta bat emango dugu. Eta txalo. 1, 2, eta txalo, Hori da. Tira, 3 pauso horiek izango dira, itxaropen hautsien kaxa kantuan erabiliko ditugunak. Animo! Tira, prest dauzkagu taldekide guztiak, beraz aurkeztu egingo ditugu, eta ondoren hasi egingo gara, Oñatiarrak dira beraiek, kolore horierekin irati, urdinarekin hasier, gorriarekin unai, eta txuriarekin zurine. Eta posizioak hartuko ditugu. Gogoratu zuen taldea, 3kotea baldin bada, kolore txuria eta horia kentzea, eta 4kotea baldin bada berriz, kolore beltza kentzea. Eta kantu honen hasierarako, buelta emango dugu guztiok, izan ere bizkarrez hasiko gara, Itxaron egingo dugu, eta guk buelta, atzekoak, eta orain, aurrekoek, buelta. 1, oso ondo, hori da. Kaxa pausu honekin hasten gara. Oso ondo, besoak ere gogoratu mugitzen. Eta laster, urringo pausu etorriko da, beraz, adi, Azkena, eta beste pausua bagoaz. 1 eta aurrera, hori da. Oso ondo. Laster gelditu egingo gara, jarraitu egingo dugu oraindik, zergatik jarraitu egingo dugu. Eta orain, gelditu, besoa. Eta atzekoak, buelta batekin aurrera. Eta aurrean zaudenak, atzeraka, Eta laster berriro ere kaxa, 2, 3, 4. Hori da. Oso ondo. Jarraitu egingo dugu. Eta laster, pausu aldaketa datorre, beraz, adi, Azkenekoa, eta pausu aldatuko dugu. Aurrera, Hori da. Oso ondo. Eta, laster gelditu egingo gara. Ondoren, buelta emateko handik alderuntze. Eta gelditu egingo gara, berriro, hemen txen, berriro. Hola, eskuekin egingo dugu zerbait. Eta bagoaz, 1, 2, 3. Oso ondo. Eta azkena, eta orain interpretatu egingo dugu, Ametxetan, zu agertzen zara. Hori da. Egunak, zu gabe. Zorigaitzak buruarekin berriro. Maitia bihotzera. Jaitsi. Eta orain biak, lehenengo eskuina. Ezkerra.
eta soltatu. Eta kaxarekin hasiko gara orain, bagoaz, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hori da. Jarraitu egingo dugu hemen, kaxa bakarrik egingo dugu, eta ondoren estribillo hasten denean, eskuineko aldera txaloarekin egingo dugu, Azkenekoak, azken eta gelditu. Bagoaz beste kaldera. Hori da, oso ondo. Hau eta beste bat. Eta interpretatzen orain, Ametxetan buruarekin. Zu agertzen zara. Hori da. Egunak. Zu gabe. Zorigaitza buruarekin. Maitia bihotzera. Bera. Eta orain biak, lehenengo bat. Eta gero bestea. Eta hemen berriro errepikatu egingo dugu azkeneko zati hori, Bagoaz, berriro eskuina. Ezkerra. Beste bat eta gero buelta bizkarrez amaituko dugu, Eskuina. Ezkerra eta buelta. Oso ondo!